Ongi etorriak Zubiarte saiore euskara izanen da saio honetako ardatza, arlo ezberdinetako pertsoneiekin egoteko aukera izanen dugu, elkarrizketa ezberdinak eginen ditugu euskaldunen mundua hobe ezagutzeko. Gaurkoan Gora Iruñako kide batekin egoteko aukera izanen dugu eragileen mundua hobe ezagutzeko, Gorka Aizko izanen dugu gaurko saioan. Ni txikitatik hasi nintzen, ikastolan, hasieran bajera batzutan, Donibanen, bajera horietan egon ginen ikuste dut hilabete batzuk, eta gero joan ginen hegoaldera. Hegoalden, Fuerte Príncipe deitzen zela hori, joan ginenean. Eta antze, hasieran, nik orain, ez nik ez nekien, baina hasieran ez geneukan mailak, aulkiak, zeuden guztientzat, bakarrik erdientzat. Eta paperrak ere, niko goratzen, horrein ikusten dudanean, txikitan egindako marrazkitan. Marrazkiak ez ziren paper txuriak, ziren imprentako edo impresorako paperrak, zulatutak, eta hori, ikastolan, txikian, 3 urtekin. Zerk animatu zintuen euskara ikastea? Niri? Nire gurasoen gauza izan zen. Nik ez nuen erabaki. Euskara ikastea erraza zaila egiten zaizu? Erraza zaila zer da, bukaeran. Hizkuntza guztiak daukat gauzak zailak edo gauzak erraza eske... Vale, ikasketen barnean zer egiten zaizu errazena? Zer zailena? Ni errazena iruditzen zait gramatika, batez ere. Gramatika oso logikoa da eta beti berdina da euskaraz, oso logikoa da. Eta errazena da ez itzultzea. Zaila da euskaraz pentsatzea eta gero botatzea. Hori da, zailena. Zer errango zenieke euskara ikastea oso zaila iruditzen zailenei? Behar bada zaila dela hasieran, hizkuntza zaila da, baina gero lortzen badute oso harro sentituko direla. Zer da euskara zuretzat? Hori zurea da. Niretzat euskara eredu desberdina da mundua ulertzeko. Europako hizkuntzak gutxi gora bera berdinak dira eta betaurroko bezala da hizkuntza bat. Euskaraz oso desberdina da, oso bitxia da bere munduaren harremana eta euskara ikasi eta gero euskara aldatuko naute. Euskarak aldatuko nau. Hori, mundua ez da berdina euskararen betaurrekoekin. Ez dakit. Ongi? Desberdina da, Ez dakit. Zertzen zabiltza ikaste. Zer moduzko esperientzia da? Ona. Oso ona. Primeran. Oso ongi pasatzen dugu. Ordu asko dira, baina oso ongi pasatzen dugu, Oso divertigarria, oso jatorra da gure irakaslea. Euskara ikasgelatik kanpo erabiltzen da duzu? Zer tokitan? Ni bai, nire seme alabekin
nik ere bai. Lagunekin. Lagunekin. Zubi nik lagunekin, gurasoekin, bai. Euskaltegian joebintxo, ostegunero joebintxo hartzen dugu eta txikiten dugu. Bai. Ze momentutan sentitzen zara gustora euskara solasten? Segurazki lau garragarokin bos eramaten duzunean, baietz? Euskaritz egiten duzu eta romanos, romani, bai. Normal eta gunekin, nire kasuan, Bai, nire kasuan berdina da. Ardia, arkakuso baita ere, baina kakuso ere bai. Kukusu musu zer da? Bezera pulga. Zer da? Kamisetak? Bai. Baina? Beso de pulga, no? Ez. Kukusua zer da kukusua? Kakusua. Eta musua? Ez da musu. Musua da aurpegia. Bai. Aurpegia. Bai. Bai? Beno, orduan kakus dago, hemen. Atera. Nola? Atera. Atera? Jalgi. Atera ez. Jalgi. Bada abesti zahar bat? Euskara, jalgia di plazara. Bai? Jalgi. Zuk? Ni bota. Pilota. Sinonimoa? Jautiki. Jautiki edo jauti baita ere. Zuk? Buame. Buamea. Zer da buamea? Ijitoa. Joseba? Jauzi. Jauzi. Nola? Jauzi. Jauzi. Bai, zurekin, bai, dantza hori ikasi dugu, ez da? Zazpi jauzi. Bat, bi... Zuk? Bai. Alfonso? Nik erauzi. Erauzi. Erauzgailu atera da hortik. Bai. Zuk, Joseba? Eiera errota. I eta E artean. Iera. Ez, baina pertsona bat balitekea ipurterrea ez izatea. Eta aserratzea. Nire herrian bazegoen emakume bat, ipurterre dutxa zen. Atean jartzen zen eta 14 urteko, 15 urteko mutikoak eta joaten zitzaizkion eta irri egiten zioten eta emakumeak makilan pinjonaian, karo. Mutiko haiek ospaiten zuten, baina aziztu bizian harrapatzeko moduan. Horren egunean berriro etortzen ziren mutikoak, emakume ipurterre honen gana. Hain zuzen ere, irri egiten zutelako emakumea aserratzen zelako. Bai. Eta zuk ze hitz? Kausitu. Kausitu. Kausu. Irrituak, ez? Buame. Bueno. Ez dakit maskaradetan, Uste dut hori. baina han ditzen dute buameak. Garralde. Arlote? Desberdina da. Ijitua. Orduan, han buame hitza erabiltzen dute eta guk hemen ijitu erabiltzen dugu. Bai? Buame dantza. Kausitu zen. Kausitu zer da? Eta jarriko zarete? Bat da, laburpenak ustea.
Ze unitate liburuzko? Beste bat? Nori falta zaio? Fotokopiak atera behar ditut. Bai, fotokopiak aterako ditut. Laburpena egin behar duzuenez, irakurri testuak pixkatxoak luzeagoak dira, beste ikastunitateetan baino, baina hain zuzen ere espreski jarri dut horrela. Testu luzexoago baten laburpena egiteko. Lexikoa, badaukazue hemen testuaren bukaeran grisean daukazue. Hemen. A taldekoak zarete. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Taldekoek testua irakurriko dute eta B taldekoek B testua. Irakurri lexikoa, hainbat lexiko daukazue hemen bukaeran modu grisean, bai? Eta gero, bikoteka jarriko zarete eta elkarri kontatu behar diozue irakurritakoa. Berakazue utxune zuri bat. Bai? Lizarde emakumeen konpainia. Hostia, a ver. No, Hondarribian edo, no. Baina beste bat eskatzen dizen. 10 minutu, fotokopia orain txekarriko. 10 minutu. Atzean daude... Zer dago? Gauza bera, no? Hau, zu baitere. Kontatzeko prest? Daiteke beste konpainia guztietan eta zigitzen, baina horregatik badago emakumezko konpainia eta bere besteak biztak. Besteak? Tolosa. Baina gauza bera esaten, ama eta honen arteko... Eta beste bat, konpainia orain. Laguzkoa eta bat, konpainia ziren. Beste bat, orain ja Hondarribian baino. Eta Hondarribian zagatetzen da? Hondarribian tradizioa Frankoaren garaian eta mantentzen nahi zuten eta gizonezkoak ziren eta ez zieten usten emazteei sartu. Bai. Eta hori, hor dago bizkat borroka eta hori Hondarribin mantentzen dute gehiago. Tolosan baino. Tradizioa. Bai. Orduan ezin dute sartzen... Bai, emakumeek arazoak. Arazoak sartzeko. Zar daiteke, baina... Eta rokin eta... Emakume bakoitza, erabaki behar du edo aldo. Ia Hondarribian mistoa da. Bai. Baina bestea beren kontra. Baina ez du parte hartzen guztile tradizionalean, egiten dute lehenago
lehenago egiten dute eta jendea supatzen ez hori. Hori Hondarribian. Baina Tolosan ja normalizatuta dago. Bai. Bai. Eta bestea? Tolosan hasieran zeuden gizonezko konpainia eta ez zuten onartzen emakumeak sartzea. Bakarrik, Tolosan, Soldadua bakarrik. Venga, Julio, Juanarekin jarri. Ramon Carlosekin. Sonia Josebarekin. Jose Luis. Jose Lu eta Alfonso. Eta Mati eta Jose. No, Javier. Javier. Ni Jose. Desfile de buruz. Ah, ja. Hori Hondarribi eta Elikadurari buruz. Bai, bueno, aurraren elikadurari buruz. Nina jago duzu zure... Entrevistatzen diote Elisa Medinari eta tipa hau mamalia elkarteko sortzailetako bata. Mamalia da hori bularra emateko hori aldekoa. Bularra emateko. Bale. Bai? Eta orduan, izanaz elkartea da mamalia. Mamalia da. Bai, gutxi gora bera hori da. Bueno, elkarte hori egoitza Valentzian dago. Eta bera beste elkarteekin estatu osoan elkartu ziren elkarten Espainiako Federazioa. Hor erdian, 6 hilabete, hoberena da titia ematea. 6 hilabete. Baina hori normalean kopurua beria. Badaude batzuek gehiago ematen die titia eta bestea gutxi. Normalean bera adostago bularra ematea. Información ematea. Orduan, informazioa ematea, norentzat, osea, bularra da, bularra ematea, altxoi jaten emateko modu naturala. Zein dira, abantaila daukate tetiak ematea, bai aurrentzako, bai emakumeentzako. Zaten du, aurrentzako defensa gehiago daukate, eta biberoia ematea lotuta dagoela meningitisarekin ikusi daukana, biberoia ematea. Eta
baten hiltzeko baten hiltzeko arrisku handia badagoela biberoiatzen baldin badute. Ikerketaren arabera. Eta beste gaitasunak ere bai. Emakumeentzako berriz, minbizia bai bularrako, bai obolutegiko minbiziaren aurkako onuragarria dela zitea ematea. Ikerketaren arabera. Anagatik edo hola, hasi hasten dira biberoiak emateko, baina biberoia ez da tixia baino. Esaten duten 4 hilabetez, gero aldatu zuten 6 hilabetez. Eta bi urte aurrera zerbait biberoia. Haientzak hoberena dela, pues hori, ama eta aurrak erabaki dut. Garikoizen kesna da oraindik Hondarribian bakarrik alardeetan bakarrik hartzen dute soldadu moduan bakarrik gizonak. Emakumea bakarrik egin dutela da kantinera edo estandardera matako eta orduan Hondarribin sortu zen konpainia mixta bat. Eta konpainia mixta hori Hondarribin dago. Emakumea parte hartzea ez zioten usten. Orduan Garikoitz Frankoren gaiaraina ez zioten emakumea parte hartzen du, ez zioten usten, baina 2009 markadan modu naturala antolatzen dute desfilea. A ber, zen nire konpainia emakumezko izardi konpainia. Eta hasi zen gizonezko konpainia eta beste emakumezko. Baina pizkanaka aldatzen ari dira modu naturaltasunean aldatzen ari dira gauza. Eta pizkanaka gero utzi zuten gizonezko konpainia emakumea sartzen eta beste konpainian, emakumezko konpainian gizona sartzen. Naiz eta oso gizon gutxi sartzen ere emakumezko konpainia. Besteak bai gero eta gehiago Hondarribikoa zuen horra normalia elkarte bat hori erotu zen garai hartan Frankoren garaian eta gauzak aldatu hasi ziren, baina mantentzen nahi zuten betiko onartu zuten aldaketa hauek Tolosan eta ez Hondarribian baino. Eta, bueno, esan du hori. Pizka bat tradizionaltasun hori mantentzea derrigorrezko aldatzeko gauza bakarra dela. Gure elkartasuna ez ukitea, gure alarde ez ukitu. Eta hori esaten dugu
pizka bat eskusa aitzakia dela, pizka bat emakumeak zertzeko. Pero bueno, azkenean ja badirudi ja gazteak ez dira ja gauza hauek mantentzen. Bai, eskarran dira. Bukatu egin duzu, eta ongi azaldu duzu. Zurekin baino eskuso. Baina lehen egin behar dugulako eta polit bat, informazio bat pasatu nahi nizuen. Itxeitiko gogoa izatea. Ez mugitu, lasai. Berriro mugitu behar duzu eta. Eta orduan, hitz egin nahi duzue, baina ez dakizue norekin, ez daukazue ondoan inor, hitz egiteko, eta orduan badaukazue webgune polit bat, Mintzanet deitzen dena, euskeraz hitz egiteko. Bai? Urte batzuk dara matzate, honekin. Eta orduan, non jartzen da izena emateko menua, hemen egongo da. Hasiera, zer da Mintzanet, hemen azalduko dizuet. Zer den. Begira, euskera praktikatu nahi duzu non dago. Eta ez dakizu norekin. Euskara ikasi zenuen, eta praktikatu nahi duzu, ezta? Eta mintzakideak topatu nahi dituzu. Orduan, interneten bidez hitz egiteko aukera hauxe oso polita da. Nahi bat emauzue. Izena eman behar duzue, eta mundu osoko jendearekin, euskaldunekin hitz egin dezakezue. Argentinan asko erabiltzen dute hau, adibidez. Hemengo euskaldunekin hitz egiteko. Bai? Zer behar duzu? Ikusteko izena emateko. Zira, albisteak Mintzanet. Pues ez dakit. Bide lagunak behar ditugu. Zergatik ateratzen da hau. Bide lagunak eta bidelarekin batera hitz egiteko. Hori da mintza laguna bezala. Bai? Parte hartu duzu inoiz mintzakidea egitasmoan? Orduan izena eman behar da. Eta karo, nola jakin, hor badira bi leihatila eta bi pestaina edo, ez egin nola ditzen den, eta hor jarri behar duzu ze egunetan konektatuko zaren eta ze ordutan. Eta orduan haiek antolatzen dute jendea elkarrekin, koinzitzeko eta euskeraz hitz egiteko. Eta nor, erabaki haiek? Karo, koinzitzen baldin baduzu Argentinako batekin, demagun, eta Kaliforniako beste batekin, arratsaldeko... Zeren zera begiratzen duzu, eta nintzen dut haiekin, eta ez, nola punteratzen dut. Ez dakit, nien eizartu horretan, ez dakit. Nik ezagutarazten dizu eta hau, beste aukera bat daukazuela interneten bidez jendearekin hitz egiteko. Mintzanet deitzen da. Behartu klabea sartzeko. Izena eman nahi duzu? Anima zaitez. Hemen izena-bizenak, dena jartzen duzuz, eta maiztasuna. Alfabetatua zara, bai edo ez euskaldun zara baldin bazara, eta ez pasaude alfabetizatuta. Zegunetan, adibidez, asteartean. Eta ordutegia, Euskal Herriko ordua, jarri behar duzue. Zer, Argentinan baldin bazaude, horren izango dira, ezagit, goizeko 6ak edo. Izena ematen duzu, eta gero, haiek saiatuko agian esango dizut begira, arratsaldeko 4etan ez dago nibelaren ara... Bai. Horrelako zerbait izanen da. Beno, Gertatzen bat zaigu igual... Zergatik ez? Bizkaitar batek. Hasten gara beldurrekin. Beldurrak aparka... Beno, oraingoan kutxa bat emango dizuet. 4 paper txurirekin. Hemen hitz batzuk hau da, paper bakoitzean hitz bat idatzi behar duzue. Zuek nahi dituzuenak, bai? Eta gero kutxa hori pasako diogo ondoan dagoen taldeari.
irakurri hitzak eta hitz horiekin istorio bat asmatu behar dute. Istorio. 3 hitzekin. 4 hitzekin. 4 hitzekin. Istorio bat asmatu behar dute. Bai? Eta asmatu ondoren, gero denen aurrean antzestu edo kontatu, ipuina baldin bada, edo zerrakinik. Ados? Ja? Bazaudete? Eten egiten dugu eta gero gara. Horrela ahoskatzen dugu, horrela esaten dugu. Bai? Singularrean ere jar dezakegu. Ni, zu, bezain gaztea naiz. Bai, singularra erabiltzen dut. Ni, zu bezain gaztea naiz. Horrela esaten dugu. Bai, bloke batean. Eta aditzan, subjektuarekin joango da. Hau subjektua da, ni naiz. Hau da, blokeka egin dezakegu esaldia. Eta bloke horiek beste orden batean jar ditzakegu. Baina ezin duguna da aldatu blokearen barruan dagoen ordena. Nik esan dezaket, ni naiz, adibidez, ni naiz, zu bezain gaztea. Bale? Hau da, aldatzen aldut, baina blokeak bakarrik alda ditzaket. Blokearen barruan dagoena ezin dut aldatu. Bai? Bai, importantea da. Adjektiboak erabilitzakegu plurala eta singularra. Orain jarri behar dut adina. Adina, hau kendu behar dute. Hortik idazten ari dira. Inazio? Beste neskak? Beste neskak? Bai. Tan. Como? Tan. Beste konparazioa da, adina gehi izena. Adina gehi izena. Izen hori beti mugagabean joango da. Hemen jarri behar dut parentesi artean mugagabea. Beti mugagabean joango da. Orduan, adibidez, etxe. Edo ez, baratza bat daukagu. Baratza bat, eta fruta arbolak ditugu, bai? Eta nik sagarrondoak ditut. Eta honek ere sagarrondoak ditu. Orduan, nik, zuk, adina, sagarrondo, dut. Edo baldin badakigu asko direla, erabil dezaket ditut. Bai? Ni neska honen baratzean egon naiz eta ikusi dut 5 sagarrondo dituela. Eta nik ere 5 sagarrondo ditut. Orduan erabil dezaket. Ba, nik zuk adina sagarrondo ditut. Baina esaten baldin badut dut, hori ere ongi dago. Zuek ez dakizu zenbat? 1, 2, 5... Erdi. Erdia? Erdi ere bai. Osa, ez... Leku bat da? Ez, da barazki bat, ez da? Zuaitz bat. Nire galdera dat, osa, nik zuk adina sagarrondo dut, hori esan dezake, naiz eta 1, 2, 3, 4, 5 eduki, edo naiz eta erdi sagarrondo,
berdina. Zagarrondo erdia. Nire, a ver, aizue mesedez, niretzat importantea da. Osea, la cantidad, osea, yo tengo la misma cantidad de zagarrondo que tú, bai? Pues baldin badukat erdi edo laurden bat, eta zu laurden adina. Hori. Niretzat hori importantea da. Baina zagarrondo erdi ez da. Ejemplo honetan... Nola es imposible. Zagarrondo ez, baina zoiz bat da. Hora uleko. Ekaitzea. Eta horregatik nik zuk adina zagarrondo ditut. Beti zagarrondo mugagabea, baina dut edo ditut. Nik badakit zenbat baduguzu. A ber, erdia. Arekin, ez dakit. Baina demagun tarta. Tarta. Tartak ekarri ditugu, bazkaltzeko, eta... adina... Demagun tartak ekarri ditugula, bai? Eta nik bi tarta jan ditut, eta zuk ere bi tarta jan dituzu, baina Irantzuk tarta erdia bakarrik jan du. Eta Inaxiok ere tarta erdia jan du. Bai? Beno, berdin da, bai, Irantzuk, Inaxiok adina tarta jandu. Bai? Badakigu Inaxiok tarta erdia janduela eta Irantzuk ere tarta erdia. Baina nik bi tarta janditut eta zuk bi tarta jandituzu. Orduan, baldin badakigu bi direla, plurala, orduan esan dezakegu, nik zuk adina tarta janditut. Kontestuaren arabera. Bai? Eta Irantzuk eta Inaxiok bakarrik tarta erdi bat jandute, eta orduan, Irantzuk, Inaxiok adina tarta jandu. Kristinak ez badu ulertzen. Ejemplu hori, ez da barria. Ejemplu hori bakarrik zeintzuk izango dira. Blokeak. Irantzuk. Berdin esan dezake Irantzuk jandu Inaxiok adina tarta. Orden hau gehiago gustatzen zaizue? Bueno, pues orduan ez ikasizuk. Berdina da. Bai, berdina da. Bakoitzak, zuetako bakoitzak hartu behar du eredu bat, ongi dagoena, bai? Eta hori aplikatu. Esaldiak ongi egiteko. Agian ordena desberdina da, nik hau erabiltzen dut eta zuk erabiltzen duzu beste orden hau, baina berdin da. Importantena da blokea. Blokean dauden elementuen ordena finkoa da, Hau bloke bada, hau bloke bat, eta beste bloke. Zer gertatzen da bezain horrekin. Gaztelaniaz badaukagu, yo soy menos alta que tú. Komplikatua da hori esateko ere. Euskeraz ezin da jarri gutxiago. Bai, gutxiago jarri dugu kantitatezko elementuekin.
Baina bezain horrekin esaldiari buelta eman behar digu, eta orduan ezezko perpausa jarri behar dugu. Bale? Adibidez. Altuak. Ignacio. Eta ni, bueno, jarri behar dut ni. Ez gara altura berekoak, ez da? Desberdina gara. Zin altuago? Ni. Ignacio da, ni baino altuago. Eta orduan, esan, bezain, erabili behar duzu bezain. Esaldi batean, derrigorrez. Orduan, ni ez naiz Ignacio bezain altua. Blokea. Blokea gorriz markotu dugu, ez da? Orduan, ezezko perpausa erabili behar dugu, ezezko esaldia. Eta gaurkoan hemen txagaude Eguzki plazan Berriozarren platotik oso gertu metro gutxira. Gorka Izkorekin izanen dugu gaurko elkarrizketa, arratsaldeon Gorka. Arratsaldeon. Zer moduz? Oso ongi. Ongi. Kurtsoari hasiera ematen eta ongi gogotsu bai. Oso ongi. Bueno, gaurkoan fresko pixko bat egiten du hemen Eguzki plazan. Atzo hori, plazari izenak behintzat gaur ez dio, ez diogu esanei asko hartzen, ez da? Ez da ikusten, ez da sopatzen ebendikan eguzkia ez. Bueno, gutxenez momentutxo bat egonen gara, ez da? Bai, noski. Oso, bueno, gaurkoan euskara eta lana uztartzen dugun elkarrizketa bat egiteko ekarri zaitugu onera, guk egin dizugulako gonbidapena. Konta iguzu, noiz hasi zinen euskara ikasten, nun ikasi zenuen, etxean, eskolan, ikastolan? Bai, ni ikastolan hegoalde ikastolan ikasi nuen, 3 urtetatik aurrera ja, gurasoak ez ziren euskaldunak, orduan, etxean erdara egiten zen, baina gero ja, ikastolan bai, hasi ginen 3 urtetatik aurrera, nik 2 arreba gazteago ditut, beraiek ere ikastolan ikasi zuten, eta behin beraiek helduago egin zirenean ere, gure artean, etxean ere euskara entzuten hasi zen, gure artean ere solasten ginen euskaraz, bai. Beraz, zure lehenengo kontaktua ikastolan izan zen euskaraz. Nola ikusi zenuen zure burua momentu horretan? Orain du horatzen nuen 3 urte nituela, baina hasieran, supongo, lehenengo harremana izanik, zerbait berria denean, harrituta, interesarekin, eta holako umea izanik, euskalo, ez? Zer pasatuko zen nire burutik. Egia esan orain asko eskertzen dute bere garaian euskara ikasi izateak, ze, erraztasun asko eman dizkit, ez? Nire bizitzan, lan esparruan, lanetik kanpo ere, nire militantzia esparruan, orduan, pozik nago euskara ikasi izanaz. Ikasgelan euskaldun asko zenituzten, ala ia gehienak euskara ikastera joan zineten, ikastelara? Nik uste gehienak joan ginela ni bezala, nire egoera. Zure kasuan, ez? Zeuden, bai, eta ez dakit, euskaldun zahar batzuk zeuden, gurasoak euskalduna zituztenak, baina gehienak, ez pentsa Iruñeko hegoaldeko ikastola dela, eta bertan Alde Zaharretik Arrosadiara, dauden auzoak joaten zirela ikastola horretara. Agian ez dakit Nafarroako beste herrialde batzuetan, edo euskara fikatuago zegoenean garai horretan, agian erraztasun gehiago izango zituzten, baina gure kasuan ez gehienak erdaldunak ginen eta etxean erdara zaiten zen bai. Euskaldun zarrak zirenei tokatu zitzaien beraiei bide kontrakoa egitea, ezta? Erderaz ikasi beharra, ez? Euskara jakin eta bero. Baten bat, bai, egia esan erraztasun gehiago zuten, ze kalean garai horretan gaztelera edo erdara askoz gehiago entzuten zen euskara baino, hori zorionez aldatzen ari da, eta geroz eta gehiago entzuten ari gara euskara kalean, baina bere garaian ez hortaz, beraiek
hasieran zailtasunak, baina gerora... Zate dizut esperientzia propioagatik. Ikaro, horrelakoa zonak. Bai, bueno, ikastolatik atera eta gero izan zenuen euskaraz ikasteko aukera, ala ez? Bai, bueno, ikastolatik Iturrama institutura pasa nintzen, eta bertan, bai, dena euskaraz egin genuen, eta gero ja unibertsitatera jauzia, nik ikasten dituen enpresa zientziak, eta uste dut 3 irakasgai, gogoratzen nahi nosongi, uste dut 3 izan ziela, Iruñan, bai, nupen. 3 irakasgai soilik egin izan nituen euskaraz, gainontzekoak dena erdaraz. Bueno, de hecho, bai, 2 izan ziren irakasgaiak, eta beste bat izan zen mintza praktikarako ordu libreak edo ez dakit nola deitzen zen. Bai, irakasgai librea. Horixe, holako zerbait zen, akreditoak lortzeko. Eta, bai, baina zen mintza praktika irakasgai bat baino, ez? Justo, karrerari dagozkion irakasgaiak, soilik 2 izan ziren euskaraz ikasteko aukera izan dituenak. Eta nolako izan zen salto hori? Bizi oso euskaraz ikasten ohitua egon, ez? Eta bapatan unibertsitatera guztiz desberdina den zerbait, eta hor aldatu behar izan zenuen pixka bat txipa, ez? Bai, hasiera batean, uste baino gehiago kostatu zitzaidan, nik matematikak eta, batez ere matematiketan nabaritu nuen, bai, matematika, estadistika, hainbat irakasgai, agian lenguaia nahiko zientifikoa dutenak, eta gazteleraz beste hitz batzuk, beste esan nahi batzuk erabiltzen ziren, eta euskaraz goitua biderkaketak edo gaiketak, eta horien aldatu behar. Bertan, unibertsitatean dena aldatu zen, orduan hasieran, kostata ere beste puntu bat bai gainitzeko. Gero ikasitakoaren inguruan lan egiteko aukera izan duzu, bai? Bere garaian, hori baino lehen, egon nintzen AEKan baita ere, urte betez, eta gerora, orain gurbiltegi batean ari naiz lanean, eta bertan, eskaerak antolatzeaz, eta eska bat barne kontabilitateaz edo arduratzen naiz, orduan, ez neteke pixka bat ez da zehatz mehatz ikasi nuena, baina badu zerikusia eta harremana bai. Eta nolakoa izan da zuretzako adibidez gaztelaniaz ikastearena zure karrera hori, gero lanean horretan aritze, baduzu aukera euskaraz lan egiteko, esparru guztietan egin dezakezu? Bai, badaukat aukera euskaraz egiteko. Alde batetik, nik egiten duan enpresan, lan egiten duan enpresan, enpresa bera da Donostikoa, eta gu hemen daukaguna da delegazio moduko bat, ez? Baina enpresa zentrala, bertan dago Donostin, orduan baditut lankide asko euskaldunak direnak, eta telefonoz eta beraiekin hitz egiten dudanean aukera badaukat telefonoz egiteko. Gerora, guk zurginei saltzen digu materiala, eta Nafarroa eta Euskal Herri osoarin saltzen diogu, daude zurginei saltzen diegu, eta segun eta zezonaldeko zurginak askotan euskaldunak dira, eta beraiekin ere euskaraz egiteko aukera daukagu eta beti egiten dugu. Aukera dagoen bakoitzan hori lan esparruan beti saiatzen gara euskalaren presentzia bermatzen. Zergatik, ikusten dugulako oso esparru murriztuan erabiltzen dela, eta niri gustatzen zait kalean euskara entzutea, eta egiten didatenean ere lehenengo hitza euskaraz, gustatzen zait, orduan ni ere saiatzen naiz alde horretatik, bezeroekin eta lankideekin errazagoa du, badakin nor den euskalduna eta nor ez, baina bezeroekin, zikera izan badezake euskararen ezagutza, nik badezpada euskaraz egiten diot, eta alde horretatik oso pozik. Hizkuntza teknikoari dagokionez, lantegi batean lan eginda, gurraren inguruan pentsatzen dut izanen dituzuela lan horretako hitz teknikoak eta holako gauzak. Uste duzu horretan adibidez gabezia dagoela euskararen hizkuntzan edo ez, ikusi duzu geroz eta aberastasun handiagoa edo aurreratuagoa dugula guztia? Gure kasuan gehien bat, guk horre ez dago esparru tekniko bat edo lenguaia tekniko bat, batez ere da, adibidez, egur mota zuhaitzak, euskaraz baitugu 11, eta, ohitua gaude agian askotan erdarazko hitzak erabiltzera hemen, eta hor, baina poliki-poliki ikasten dituzu
etortzen diren heinean, egur berriak eta ikasten dituzu, nola esaten den euskaraz, nahiz eta gian zuhaitz mota hori inoiz ez ikusi, baina ikasten duzu, eta hortikan aurrera egur hori saltzen denean, edo beraien ezaugarriak azaltzeko edo, euskaraz ikasten dut. Osangi. Zu zurgin mundu honetan aritzeaz gain ere askotan elkarrizketak egin dizkizugu Gora Iruñako kidea zarelako. Hortxe ere baduzu ardatz moduan euskara Gora Iruñaren barruan oso garrantzitsua delako, esan nahi dauka zuentzako. Bai, esan duzun bezala, guretzat ardatza da, guk egiten dugu 4 ardatzen gainean lan, eta 4 ardatz horiek badira jai herrikoiak, parte hartzaileak, feministak eta euskaldunak. Hortaz, guk jai euskaldunak bultzatzen ditugu, jai euskaldunak bultzatzeko behar diren tresnak, baliabideak jendarteratzen ditugu, bai antolatzailearen ikuspuntutik eta baita ere jaietan murgildu nahi denari eta jaiaz gozatu nahi duenari, eskaintzen dizkiogu alako baliabideak, ez? Duela urte batzuk ikusten genuen nahiko atzeratua zegoela euskararekiko jai kontuak edo, garrantzia ematearena, ez? Garrantzia ematea eta, agian erraza zen ikustea kontzertu bat euskaraz edo folklorea edo ez dakit dantza batzuk, horre berez hizkuntza bera ez da, ez? Baina bai zer ikusia du euskal kulturarekin eta euskararekin. Baina ezen jaiguneetan eta euskara ez zuten. Eta hori, ez dakit nola baitere, arindu nahi izan dugu, eta horretarako dinamika parte hartzaileak, inkluso kartelak, edo halako informaziorako baliabidea euskaraz ere jarri izan ditugu, eta urte batzuetatik ona ikusi dugula, nahiz eta motela den, baina aurrera pausoaz geroz eta nabarmenagoa da euskararen erabilera. San Ferminetan mintzodromoa jarri genuen, plazan, eta hori biliziren hainbat hiritar euskara solasten, eta mintzodromoa den heinean, minutu batzuk talde batean, eta mugitzen ziren beste talde batean euskaraz aritzeko. Nola ikusten duzue gaur egungo, hau ez Gora Iruñatik baizik eta Gorka Izkoren ustez, geroz eta hiztun gehiago daudela esaten dute datuek, ez? Euskarari dagokionez, geroz eta euskaldun gehiago eta hitz egin dezaketenak gainera. Uste duzu geroz eta gehiago entzuten dela euskara kalean, nola hausnarketa egiten duzu? Nik esango nuke baietz, ni uste dut hala dela, behintzat geroz eta gehiago entzuten dela. Baina nire ustez geroz entzuten dudana gehien bat izaten da gurasoek beren umeei, haur txikiei euskaraz egiten. Baina gerora ez dakit, agian da adin tarte horretan bere garaian ikasi zutelako baita ikastolan eta orain seme alabak izanik, baina ez faltan somatzen dut kuadrillan artean eta lagun artean euskara entzutea, ez? Esate dut, geroz eta gehiago entzuten dut, eta batez ere eta zorionerako, bain arte, euskara nahiko baztertu egon den zonaldeetan edo auzoetan, eta orain, ez dakit, bigarren zabalgunetik paseo bat eman da, entzuten alduzu baita ere euskara. Baina faltan somatzen dut, bestea, lagun artean edo, beste adintarte batzuetan, batzuen arteko elkarrizketa euskaldunak, bai. Hortaz, zapore gazi gozoa. Alde batetik bai, entzuten da gehiago, posik alde horretatik, baina bestetik uste dut haindikan falta dela nahiko txo bai. Baduzu arrazteiren batola buruan zergatik gertatzen ote den hau? Pues ez dakit. Badakigu asko saiatzen zaretela hau bultzatzen ez, eta jendea pixka bat zirikatzen euskara erabiltzeko, baina badakigu zergatik ez, adibidez gazteen kasuan ez, jakinda zergatik ez den erabiltzen. Ez dakit, hor elementu desberdinak... Bakoitza mundu bat. Elementu desberdinak hartu behar dira kontuan, ez? Alde batetik ez dakit erraztasun gehiago dago gazteleraz hitz egiteko, ingurua oroar erdalduna delako momentu honetan. Orduan gazteleraz hitz egiteko beti aukera duzu. Eta agian izan daiteke modu bat, pentsatu gabe, ateratzen zaidana botatzeko, ez? Euskarak beti eragite dizu, ez dakit, beste buelta bat ematea, esaldia aldatzea, hasiera batean, ez? Gero jautitura duzunean, jariotasunaz ateratzen zaizkizu hitzak, baina, uste dute ikastolatik kalera euskara ateratzeko behar dena dela hori, jendeak galtzea, ez dakit, beldurra den edo
nagikeria ez dut uste izango denik, baina bai izan dezake puntu bat hor, erraztasun gehiago ematen duela gazteleraz hitz egiteak, eta hortaz beti hasten garela gazteleraz egiten bai. Zure egunerokotasunean baduzu aukera nahi duzun leku guztietan euskara hitz egiteko? Nahi dudan leku guztietan ez, zoritxarrez, baina leku askoetan bai, eta bai erabiltzen dut, eta hortaz pozik nago bai egia esan hasiera batean ikastola edo institutua bukatu nuenean, eta bai unibertsitate garai horretan ingurua nahiko erdalduna nuen, baina geroz eta euskaldunagoa egin dut, edo atera zait, ez dakit. Horrela eraiki duzu zure mundua. Eta egia esan aukera desente ditut. Leku ezberdinetan esan duen bezala lanean, gero militantziarekin bai noski, eta lagun artean ere lagun euskaldun asko ditut. Esan dezakegu adibidez euskararen kasuan pixka bat ez dakit hitza den erabili beharrekoa, baina sektorizatua dagoela. Segun eta zein ingurutan ez, batzuetan askoz ere errazagoa da euskaraz hitz egitea beste leku batzuetan baino, ez? Bai, egia da lehen ikusten... Ez bakarri zonalde geografikoari dagokionez. Bai, ulertu dizut galdera. Nik egia esan lehen uste dut, edo agian zen nire bildurra, ez? Baina bai, euskara entzuten baldin bazuen edo zein pertsona, euskararen kontra edo euskara gustoko ez duen horrela utziko dut. Pertsona batek entzuten bazuen euskara, agian begirada edo ez, edo zertaz ari da, edo zer hitz egiten ari da, bazegoen nahiko kriminalizatua euskara. Uste dut hori gailentzen ari garela ere, eta geroz eta normaltasun gehiago dagoela euskara entzuteko, ez? Orduan bai sektorizatua dago noski, baina geroz eta harrera zabalagoa dauka, eta orduan... Hala ere, zure iritziz normalizaziorako asko falta zaigu oraindik? Asko, mundu bat. Bai, ez? Mundu bat, bai. Ja, herritarretatik hasita, esan dudan bezala, hendikan asko falta da kalean euskara entzuteko, Iruñan, Nafarroan eta Euskal Herriko hainbat puntutan ere. Bai kalean eta bai instituzioetan, ez? Eta gerora instituzioetan ere, bai. Etzat bi bide paralelo dira, eta batera uztartu behar direnak, edo landu behar direnak. Zentzurik instituzioetan alegina egitea, baina gero herriak ez baldin badu egiten, ez? Biek jarri behar dituzte bata bestearen gainean baliabideak, herritarrek euskaraz hitz egiteko aukera gehiago izan dezaten, ikasteko, hendikan erdaldun asko dago, euskara buruz zer ez dakiena, ez da hitz bat ere, kaixo eta gur eta horraino, baina bai aukerak eman behar zaizkio jendeari euskara ikasteko, nahi dituen ikasketa guztiak euskaraz egiteko, eta gero hainbat zerbitzu publiko hainbat ez gehienak euskaraz aritzeko ere aukera eman beharko lukete eta ez dute ematen egun, ez? Baina instituzioetan gertatzen dena, baino nik aukera daukat nire esparruan, nire inguruan eragiteko, eta hor bai arituko naizela edo ahaleginduko naizela jendea euskaraz egiten, ez? Gainera ikusita ezakit adibidez alderatuz, ez? Eaen gertatzen dena edo han bertan duten egoera eta Nafarroarekin alderatuz batzutan badirudi mende desberdinetan bizi garela, ez? Bai, egia esan inbidia leku askotan, ez? Jaten zanat, entzute duzu mundu guztia euskaraz, baina beste leku askotan ere ikuste duzu jende gaztea, 15, 16, 17 urteko jendea eta leku euskaldunetan, euskaldun petoetan erdaraz egiten, eta hori kezkagarria da batean ere. Ez dakit moda kontua den edo erraztasun kontua den, gaztelera egitearena, baina ez dut ulertzen, etxean egiteko aukera izan, kalean ere, ikastetxean, lanean, leku guztietan, eta erdaraz egitearena hor bai geratzen dela pixka bat, ez dakit, sentsazio arraroa. Ikusita zenolako adierazpenak egin dituen adibidez, Marfillako alkateak duela gutxi, uste duzu euskararen ez dakit kriminalizazioa hitza den ala ez, baina euskararen ez dakit kontrajartze hori uste duzu noizbait gaindituko dela Nafarroako instituzioetan? Nik uste baietz, eta hala espero. Egunen batean bai. Nik uste baietz. Geroz eta ikusten dute egoera alde horretatik, beti geratuko dira nostalgiko batzuk. Euskararen kontra ditu nahi direnak eta gainera bere diskurtso osoa euskararen kontra eraiki dutenak, orduan
bai, lehen borroka armatuarekin gertatzen zen bezala, bain aitzakia hori kenduta, aber zer esan dezaketen, orduan, ateratzen dira halako iluminatu batzuk, ez? Baina nik uste horiek eroz eta ikusi dugu baita ere leku guztietatik jaso duela, eta adierazpen horiek, ez dakit, gorrototik ateratzen dira, eta nik uste hori eroz eta gaindituago dugula, bai, eta egunen batean gaindituko dugula, zorionez, ez dela, jai daukagu. Bukatzeko, ze esan eduka zuretzako euskarak? Niretzat euskara bada, badu nortasun kutsu handi bat. Niretzat euskarak esan nahi du Euskal Herria, bertako jendeak euskaraz egiteak adierazten du, hemen bizirik dagoen herri bat dagoela oraindik, nahiz eta ukatzen zaion bere izaera, baina hori izan dut, nortasunaz gain oraindikan falta da nahikotxo gure artean nahi nukeen bezala edatua egoteko, ez? Orduan alde horretatik nik horregatik ikasi nuen eta horregatik erabiltzen dut, ez? Nortasuna adierazten dudalako. Espero dut jendeak ere, ez dakit, bakoitzak bilatu beharko dio zein den bere motivazioa, ez? Baina, aber lortzen dugun eta behingoan edatzen den. Ze oso guretzat da altxor bat, eta ezin dugu galdu, ezin dugu galtzen utzi eta eman behar dugu bizia. Galtzearena milaka urte daramatzago, beraz ezakit, ez da zaila, ez da erresa izanen barkatu gurekin bukatzea. Buru gogorra gara, bai. Bai, pixka bat, gainera bat ez ere Nafarran, ez? Hori izaten dugun ospea. Hori izaten digute, bai. Jarrai ezagun horrela. Horrela. Mi esker Gorka oso interesgarria beti bezala, eskerrik asko, eta ondo izan. Mi esker zuei. Eskerrik asko Zubiarte saio honetan eskaini guztuen arretagatik, ongi izan, arratsalde ona pasa eta beste bat arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.